Lore hau, bazterrera kondenatuak izandako subjektu eta praktikak erdigunera dakartzagulako. Lore hau, gure bizitzaren aldeko aldarri, elkar bizitza duin, justu eta eske batengatik lanean jarraituko dugulako. Lore hau, bizi dugun basoak ekaitzetatik babes gaitzan, mehatxu izateari usteko. Egun hau beharrezkoa izango ez den etorkizun baten alde. Azken lore hau, aurreko guztiak bezala, egun hori iritzi arte borrokatzen jarraituko dugulako. Zuentzako, guretzako lore hau. Bizize erdizen imitzeko, ez guduleko, baizik eta beharrezko edalako. Horren atxien, sistema kapitalistie dau. Eta honen onuradun handizenak patronala eta burgesize diez. Bai ebe bai, hau sistemie reproduziten dauienak. Eta honen sustraizetan indarkeri matxistie dau. Menpekotasun sistemie manteniten dauena. Eta honegaitxik gaur, martxuen sortzizen, sistema heteropatriarkal, kolonial, kapitalista, kriminal eta rasista salatute gatoz. Prekaridadiegaz amaitzuti exigiten du. Lan segmentazioegaz eta soldata arrakaliegaz amaitzuti exigiten du. Pentsino duinek geure jubilaudan antzako. Eta jubileko, inoiz jubileko ez dizendan antzako bebai. Txarto pagata dauzen, interinen bitartez, zaintza lanak tapateko. Eta honeitzik, irautza feministie, antikoloniala eta antirrazistie esango da. Edo ez da esango. Kapitalismoek borroka feministie mehatxu moduen ikusten dauelez, borrokie konsumorako produktu edau bihurtuten. Geure eduki politikoek ustuten eta banalizeten dauen bitartien. Asimilazio edaku mehatxu aurrien. Eta honeitzik, irautza feministie antikapitalistie esango da edo ez da esango. LGTBIQ fobi izen bidez zigortuten gaitxui emakumioi. Bizi eredu bakar bat dauela esanez. Eta honeitzik, irautza feministie heteroarauegaz amaitzuko dau. Indarkeri matxistie imposizioarako erramintzie da. Sinestuten ez dozkun eta zalantzan behin da berriz imitzen dozkun justizi, lege sistema eta botere publikukaz pellikanen bidu. Autodefentsa feministia aldarrikatuten du. Eta egon dizen eraiek askanak esan daitzezela exigiten du. Goguen zaitzuegu, ezkara zuoka inoiz astuko. Gora borroka feminista! Batzuk berdintasunerako teknikarizek enduzen duien. Bando eta sare sozialetarako berba oso politzen dako zuien. Bai ezuen praktikiek eitzen zuienak definiten zaitzuien. Eta guk dakigun moduen zeuok bebaki zuie. Ez arie feministek. Ondorioz, berdintasune ez da zegoen lehentasune. Hilabete oso gitxi behar izan zuie berdintasun teknikarizek enduteko. Eta 23 milioiko euroko aurrekontutik 30.000 euro zistrin bakarrik bideratu zuie lotxabarik berdintasun politiketara. Kengurumenan zuntzitsaiek zarie, zentsuradorak zarie, kapitalismoen eta kapitalan morroiek zarie. Zurik eta morerik ez, aurrien okingo gaitzu zuie. Feminismoe ez da komodue ez, bizitzeko moduek irautzera guez. Sistema ekonomikoeri alternatibak aurrien imitzera guez. Eta antolaketa politikue zeuona hankaz gora imitzera guez. Eta sobre todo, zeuok ezarien moduen gu feministe garalakon. Gora borroka feminista! Biotzak dantzan sentiditzagun herri baten erritmora, irrintzi egin eta eskuak mugitu bera eta gora. Biotzak dantzan sentiditzagun herri baten erritmora, inoiua hots goraz lotxak gordez. Biziarro gaurko sorgin kale jira,
Soka hause iritz dadin urrutira, irrintzi egin eta eskuak mugitu bera eta gora, bihotzak dantzan sentiditzagun herri baten erritmora, irrintzi egin eta eskuak mugitu bera eta gora, bihotzak dantzan sentiditzagun herri baten